Kaixo, bideo honetan estereokimikari buruzko zenbait ariketen ebazpena azalduko dizuegu. Bi ariketa mota beriziko ditugu. Alde batetik, molekula organikoak 3 dimentsioetan nola irudikatu azalduko dizuegu, bi eredu erabiliz. Bestetik, zip hitzarmena erabiliko dugu molekula organikoen konfigurazio absolutua nola ezagutu azaltzeko. Besterik gabe, has gaitezen molekulak 3 dimentsioetan irudikatzeko ereduak azaltzen. Lehen metodoa eta erabiliena, marra lodien eta ebakien bidezko adierazpena da. Metodo honetan, molekulari begiratzeko ikuspuntuaren arabera, irudikapena ezberdina izango da, eta atomo bakoitza paperean irudikatzeko marra ezberdinak erabiltzen dira. Jo dezagun molekula hau daukagula. Eta karbonoaren inguruan ditugun atomoak, fluoroa, kloroa, bromoa eta hidrogenoa direla. Begiraleak ugarela suposatuta, nola irudikatuko genuke molekula paperean? Ikus daiteke moduan, fluoroa eta kloroa karbonoaren plano berean daude, eta metodoari jarraiki ordezkatzaile horiek marra arrunten bidez adieraziko ditugu. Honela. Hurrengo atomoa bromoa da, eta ikus dezakezuenez, guregandik gertuen dagoena da. Planoaren aurrealderantz zuzendutako molekula hauek marra lodien bitartez irudikatzen dira. Horren bestez, bromoa honela irudikatu beharko litzateke. Amaitzeko, hidrogenoa gugandik urrutien dagoen atomoa da, eta, beraz, atzalderantz dola irudikatzeko marra ebakiak erabiliko ditugu. Honela. Hortaz, honela geratuko litzateke molekularen irudikapena. Molekula organikoak irudikatzeko beste metodo bat Fischer izenekoa da. Fischer metodoari jarraiki karbono tetraedrikoa gurutze moduan irudikatzen da, eta karbonoa erdigunean kokatzen da. Goazen bada molekula irudikatzera Fischer metodoaren arabera. Hemen duzue molekula. Oraingo adibide honetan, karbonoaren inguruan ditugun atomoak ezberdinak dira. Metiloa, amino taldea, azido taldea eta hidrogenoa. Lehenik eta behin gurutza irudikatuko dugu, eta horren zentroa molekularen erdigunea izango da, hau da, karbonoa. Orain, gurutzearen mutur bakoitzean atomo bat kokatzen joango gara. Hidrogenoa eta amino taldea gugana zuzenduta daude, eta beraz, marra horizontaleko muturretan kokatuko ditugu. Hemen eta hemen. Metiloa eta azido taldea berriz, gugandik urrunago daude, eta hortaz, marra vertikaleko muturretan kokatuko ditugu. Hemen eta hemen. Ikus dezakezuen moduan, azido taldea gurutzearen goiko muturrean geratu zaigu. Eta hori oso garrantzitsua da, karbono oksidatuena goian kokatzen delako. Gainera, modu horretara, karbono katea beti vertikalean geratuko zaigu. Behin molekulak 3 dimentsioetan nola irudika daitezkeen ebatzita, orain konfigurazio absolutuak nola lortu azalduko dizuegu. Horretarako, Canning-Goldprelog arauak hartu behar dira kontuan. Hau da, zip arauei jarraitu behar zaizkie. Hau da ebatzi behar dugun ariketa. Lehenik eta behin, karbono asimetrikoa identifikatu behar da, eta kasu honetan, hau da. Ondoren, karbono asimetrikora lotuta dauden ordezkatzaileak batetik laura ordenatuko ditugu zenbaki atomikoaren arabera. Kasu honetan, zenbaki atomiko altuena bromoak du, eta beraz, horri bat zenbakia jarriko digu. Gauzak horrela, 2 kloroa izango da. 3 metiloa, eta azkenik 4 hidrogenoa. Behin ordezkatzaileak ordenatuta, 4 zenbakidun atomoa, gure kasuan hidrogenoa, begiralaren gandik ahalik eta urrutien kokatuko dugu. Horretarako, metiloa mugitu gabe, molekula biratuko dugu, hidrogenoa marra ebaki bidez adierazita dagoen loturan gera dadin. Beraz, hidrogenoa atzerantz eraman da, kloroa planoan geratuko da eta bromoa aldiz aurrerantz. Bukatzeko, 1, 2, 3 noranzkoan gezi zirkularra irudikatuko da. Geziaren noranzkoa, erloju orratzen noranzkoaren berdina bada, R enantiomeroa edukiko dugu. Geziaren noranzkoa, erloju orratzen alderantzizkoa bada, aldiz, S enantiomeroa izango dugu.
Gure kasuan, geziaren noranzkoa erloju orratzen noranzkoaren kontrakoa da, eta beraz, bere konfigurazio absolutua S da. Honekin, hemen amaituko dugu bideoa. Eskerrik asko zorik ikusteagatik. Espero dugu ariketak ebasten ikasi izana. Eskerrik asko!